Bueno, ba hori, gaur ere hola izango da gure kartekesila, baina bai eskatzen dizuegu, bueno, atoki, on bat bilatzea, hola pixkat isilgune bat topatzea, ez zeotia salan telebista piztuta hori makasua itzari telebistak, eta bueno, ba hor txene hon, lasai, eta, ba bueno, bihotzak eta prestatu, badak iso beti bihotzak, belarriak eta prest izaten ditugula, ba, gure evangelia irakurtzeko. Bueno, gaurko saioaren beti bezala, hasiko gea, lehenko asteko saioa gogoratuz. Lehenko asteko saioa gogoratzen balin bazazte, otoitza zan. Eta otoitza ikusten ginen, Santa Teresa bilako, Santa Teresaaren eskutik. Santa Teresak esaten zigun, gure bihotza, gaztelu bat bezala zela. Eta gaztelu horren erdian, argi bat zegoela. Eta argi hori beti piztuta mantendu behar genuela eta beti indarrakin. Indar hori lortzeko, otoitzen bidez lortzen zen. Baitare, komentatu genuen, egunero, bueno, komentatu ez, konpromiso bat egin genuen, egunero 5-10 minutu izango genituela otoitza egiteko. Gogoratu, otoitza etzala, errezatu, baizik, jainkoarekin egon, jainkoarekin harremanetan egon, ba bueno, gure eguneko gauzak kontatuz. Hori dela eta, hori izan zen gure azkeneko katekesia, hasiko gea gaurko katekesiarekin. Gaurko katekesia da pekatuari buruz, pekatuaren salbamenei buruz. Beraz, gure bihotzak eta gure bihotzak prestatuko ditugu evangelioa entzuteko. Belarria prest, eskua prest, eta hasiko gea abesten, bai? Prestatu eskua, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun desadan. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun desadan. Ea, entzun desagun. Irakurriko dugu Bibliako lehenko liburuko zati bat. Badakizue liburua Biblia osatuta dagoela liburu askorekin, eta hau da lehenko liburuen zatitxo bat. Kain eta Abel. Gizonak bere emazte barekin harremanak izan zituen. Aurdun gelditu zen Eba eta Kain, hau da, eskuratua izan zuen. Orduan esan zuen. Gizon bat eskuratu dut jainkoari esker. Gero, haren anaia Abel izan zuen. Abel hartzain bilakatu zen. Kain berriz nekazari. Handikandi batera, Kainek lurreko frutuen eskaintza egin zion jaunari. Abelek ere ekarri zituen artaldeko lehen bilotzak eta ardi gantza. Jaunak Abeli on egin zien Abeli eta honen emaitzari. Ez ordea Kaini eta honen emaitzari. Kain biziki azeratu zen eta koketa iluz zebilen. Ta jaunak esan zion orduan. Zergatik zaude azarre? Zergaitik kopeta ilun? Zuk zen jokatu bazenu, argituko litzaizduke aurpegia, baina oker zabiltzan ez gero, atean duzu pekatua gainera etortzeko zain. Hala ere, menpera dezakezu. Peñola, Kainek esan da, Abelek eta biak landara elkarrekin joan ziren. Kainek anaiari eraso eta hil egin zuen. Jaunak esan zion Kaini, non da anaia? Kainek erantzun, ez bakit, anaiaren zaintzak jauten naiz bami?
jaunak orduan. Zer egin duk? Nire anaiaren odola, lurretik oiuka ari zaidan. Horregatik madarikatu egiten haurik isuritako odola edan duen lurrak. Lurra landa, landuko du, baina ez dik fruturik emango, nola ezean ibiliko aiz munduan. Kainek esan zion jaunari, astunegia duk zigorran eraman alizateko. Gau lur honetatik botatzen nauzulari, zure begiz biztatik urrun eta mutuan nora ezean ibili beharko dut. Hala, aukin asan edo nok ilegiko nau. Jaunak ordea erantzun zion. Ez horixe, Kain hiltzen duena, zazpi aldiz gogorrago izango da zigortua. Eta jaunak ezaugarri bat esan zion Kaini, aukitzen zuen inor ez hiltzezan. Honela Kain jaunaren gandik aldendurik, non lurlandean bizi izan zen Edenen ekialdean. Bueno, entzun dugu Biblia jaunaren hitza, eta ea zer ulertu dugu. Aurrengo gauza esaten duguna da, Eva aurrun gelditu zela. Eta Eva oso oso pozik jarri zen. Zerbait ikusten dezu zuek hain pozik jarri zela Eva. Noski, aurrun gelditzea, seme edo alaba baten zai egotea, danentzat pozgarria da. Baina ebantzat, zerbait berezia zen, zergatik. Joango gara pixkat, lehenko urtera gogoratzen, bai? Goratzea, bai? Gogoratzen zazte, lehenko urtean, ikusi genuela, Adanek eta Ebak jainkoa baztertu zutela. Zergatik, jan berretzuten fruitxugua jan zutelako. Horren ondorioz, jauna baztertu zuten, eta bueno, ja ez zuten jauna ikusten. Baina hala ere, jaunak beraien pekatua barkatu egiten bide, eta seme bat ematen bide. Ez bat, baizik bi. Seme bizi Kain jaioko da, baina ondoren Eva berriro aurro geldituko da. Eta orduan Abel jaioko da. Bueno, bi seme dituzte, Kain eta Abel. Bata, hartzaia. Abel, hartzaia. Eta Kain, nekazari. Abel, hartzaia zenez, ibiltaria zen, nomada zen, eta jainkoak ematen zizkion doaietik bizi zen. Kain berriz, lurrak zaintzen zituen, eta lurretik lortzen zituen doaiak. Beak pentsatzen zuen, doai horiek, horiek guztiak, beak lortzen zituela. Baina kontuan izan da, lur horiek jainkoak emandakoak zirela. Jainkoak doaiengatik sortzen zituela fruituak. Hori jakinda, egun baten, Kainek eta Abele, jainkoari ofrendak egin ziren. Abelek bere ardi onenak eman zizkion. Kainek berriz, ba bueno, baratzetik ateatako fruitu batzuk eman zizkin. Jainkoak etzien biei begi berdinekin begiratu. Begirada berdinak etzien eman, etzien jarri. Eta Kain pixkat azerratu egin, jelasko jarri zena berekin. Etzuen ulertzen zerbaitikan jainkoak bereizten zituen baten ofrendak eta besteak eta begia zergatik baztertzen zuen edo pixkat okerragoa iruditzen zitzaia. Zergatik anzan hori, balen esan degunako, esan degulako, esan dugunez. Jainkoa emandako lurretik lortzen zituen Kainek bere doaiak edo bere frituak. Nahiz eta beak pentsatu, beak lortzen zituela. Ta hori izan, jainkoak ikusi arazi nahi zion. Baina jainkoak zerbait igarri zon Kainen begiradan,
Konturatu zan, Kain haserre zegoela, kaierosko zegoela, eta abisatu egin zio. Kain etzoaz bide honetatik, ze aizea pentsatzen. Pentsatu zazu pixka, baina Kain berian jarraitu zuen. Jarraitzen zuen eta zerrek, jarraitzen zuen filosko, eta belei ditu zio. Bila joan ziren, eta Kain Abel hil zuen. Eta Jainkoak Kaineri galdetu zion. Zer egin duk? Baina Kain, bere gurasoek bezala, esan zion. Ez dakit, hau da, gezurra esan zion. Baina Jainkoak bazekien Kainek indakoa. Eta Kaineri esan zion. Zure anaiaren odola hartu ditun lurrak, hortik ez da latarek eta fruituik aterako. Kain ordun ikusi zuen behartxu bat bihurtuko zala, eta ala izan zen behartxu bat bihurtuko zala. Baina Jainkoak ere bazuen beldurra, bidean bat ematopatu eta Kain iltzia. Beraz, edenean, bialdu zuen, beste toki batera, bialdu zuen bizitzen. Eta Jainkoak lehen bezala, Euias ikusi genuen bezala, Jesus bialduko du gure gana pekatu horiek guztien salbatzeko. Ea, gu gizakiok konturatzen garen gaizki ari garelen. Bueno, zei duitu zaizuen. Hau, bueno, gure egunerokatu zunean ere ikusten dugu, ez konturatu bergea Jainkoak, bueno, Jainkoak zibor bat jarri ziola Kaine, bai, gurire egunero, egunero, zerbait gaizki egiten dugunean, gure gurasoak ere zibordu egiten gaituela, gaituztela. Zibor hori ez da gure txarrerako, baizik, onerako da, gu konturatzeko, ze ari garen egiten, eta hori gehiago ez egiteko, ez errepikatzeko. Gure erruen gatik ere, aldugulako ikasi. Eta ikasi behar dugu, non dagoen, gaitza hon, dagoen gaizki egin da, eta non dagoen, non dagoen ona. Zigorrak hortarako dira. Jainkoak ere zigortu egintzen kain, baina konturatzeko gaizki ari zera egiten, ikasteko azken finean. Lehen esaten bezala, Jainkoa, Jesus bidaliko dugu gure pekatotik salbatzeko. Kainei ere hori esan zenion, ez? Bere pekatuak salbatuko zituela eta bakatuko zizkiola. Eta hortarako, Jesus bidali zigu. Bueno, bagoazen bai, irudi hau ikustera, bai, gure prologoko irudi hau ikustera. Hemen ikusten dezuen ez, Jesus ikusten dugu. Nola dakigu Jesus dela? Bueno, bi gauzak ikusten ditugu jakiteko Jesus dela. Alde batetik, zauriak, bai? Eskuko zauriak. Jesus berpiztua da. Eta bestetik, koroa. Bai? Ikusten zuen koroa? Bueno, ba, bi gauzak ikusita dakigu Jesus dugula ere. Eta Jesusek, fijatzen bari mazazte, eskuetan zeiten gaitu bezarkatu. Bezarkatzen gaitu, ba, bueno, guri protegitzeko. Eta, bai, barkamena ematen dugu. Fijatu zaitezte baitare, kaso honetan, Kain izango litzateke, bere eskuetan, ez? Kainek ere Jainko, bueno, Jainkoa, Jesus bezarkatzen du. Ba, bueno, barkamena hartzen, bere berkamena, barkamena hartzen, eta baitare, barkamena eskatzen. Bai? Hemen ere ikusten dugu argi bat, bai? Argi hori zein izango da Jainkoa izango da. Jainkoaren argia, Jesus ikusten dugu hemen, eta Jesus barkamena
ematen dio Kaineri. Eta guain, guazen irakurtzea Juanek zer esaten digun. Onartu zuten guztiei ordea, berarengan sinisten dutenei alegia, Jainkoaren zenara da izateko ahalmena eman zien. Bueno, hau irakurrita, pentsatu pixka zuei ere zer etortzen zaizuen, eta bukatzeko abesti bat abestuko dugu. Bale, bene, ea zuek ere abesten dezuen etxetan. Jangoiko santua, jangoiko indartxua, jangoiko ieskorra, gaitz ustietatik gordena itzazu jauna, gaitz ustietatik gordena itzazu jauna. Bueno, eta espero bezala, gure azuntako testigantza, Elizako testigantza, Martin Luther King da. Martin Luther King, estatu batuetan bizi da, eta da hartzaia. Hartzai beltza, asal beltzakoa. Hartzai astu nahi esan animaliak zaintzen dituela. Baizik, Eliza protestantetan, religio protestantetan, apaisa da hartzaia. Berez, Martin Luther King, hartzaia edo, apa izan zen. Bai? Egun batean, emakume bat, beltzezko azala zuen emakume bat, autobus batea egon zen. Autobusatan, toki bat zegoen, eta bantxen esen izan. Ba, gizon bat, edo emakume bat, ez da gugu ez du esaten pertsona bat egon zen autobusatara, txuria zen, azal txuriko, txurizkoa zen, eta esan zilean, toki hartatik altxatzeko. Bea, ez egitzeko. Motibo bakarra, zan, beltza zala. Orduan, emakume hura altza entzan, eta bueno, autobusetik jetxe egintzen. Martin Luther King, beltzaren askatasuna eta berdintasuna atzetik han zegoen eta hori eskatzen zuen. Beraz, danen artean erabaki zuten sosak egitea. Hirurehun eta laurogeita bi egunetan, inork azal beltzeko inorrek ez zuen autobus bat hartuko. Toki guztieta oin eskuten ziren, nahiz eta ordu asko pasa bidea. Baina hola, lortuzun, supremoak, hau da, epaitegi gorena, garaien alde egitea eta beltzentzat, bueno, lege berri batzuk eta askatasun batzuk lortzea. Martin Luther King, geho, Premio Nobel de la Paz izendatu zuten, eta bere bukaera izan zen, bueno, nahiko tristea, ze hil egin zuten, asesinatu egin zuten. Bueno, da Martin Luther Kingen historio bat, ea zerri ditu zaizuen, eta beti bezala, hor dazkazue zuen kuadernotxoak, beraz, hor hitz batzuk idatzen. Ea, bueno, Martin Luther Kingena, edo baita ere, Kain Abelen historiei buruzko zerbait. Gehien gustatu zaizuena, gutxien gustatu zaizuena, nahi dezuena. Itzpare batekin, hori da. Oblertzen ez dezuena, maribik esan duen bezala. Itzpare batekin, nahiko edatik. Baina ega zidazten dezuen, eta gero bidali guri ikusteko. Eta jarraitu dezako, gure txokoan, otoiz txikiak egiten. Hori da, kompromisoa baina ganez da bukatu, eh? Kompromiso gura, lehenko aztian sinatu genuen kompromiso hori aurrea dihua, eh? Hori betirako. Hori da, saiatuko bea. Hori da, bagabetan, oida sartzen zaztenean momentu txogat. Hori xeta, inberbe zuena. Bueno, ba, eta ea nola di jazten zuen gazteluan. Ez dizki zuen bian duen, erakutzi guri zuen gazteluan, eh? Bueno, baina, ondo jarraitzen dezuen, eta ea datorren aztian nola gauden, eta ikusi gaiten, ea, ikustia badaukagun, edo hola jarraitu behar dugun.
Bueno, segi ondo. Segi ondo, eta azte ondo nahi zan. Agur!